Kaixo, arratsalde on denoi, ongi etorriak iraileko osoko bilkura honetara. Ikusten duzuen moduan gaurkoan, mahai gainean, Palestinako garaipena daukagu. Izan ere, Nazio Batzordean alderdi guztiok, Abainoko udalean ordezkaritza daukagun alderdi guztiok, aho batez onartu nahi genuen, Israeleko estatua egiten ari den genozidioaren aurka eta Palestinar herriaren aldeko mezu bat edo enpatia bat adierazi behar genuela, eta erabaki genuen, Palestinako bandera, Abadiñoko udaletxeko balkoian jartzea. Hortaz, gaurko pleno honetan presente izango dugu mahai gainean eta bihartik aurrera, udaletxeko balkoian, izango dugu. Orduan, azalpen hau emanda, lehenengo puntuarekin hasiko gara, aurreko batzarreko akta onartu, ez dakit norbaitek badauka zerbait esateko. Bai, Pablo, nik bai gauzatxo bat azaltzeko. Aktaren azkeneko partean, hor eztabaida bat, eduki genuen, udal agendaren inguruan, eta aktak dio, galdetzen deutso, ba ete dagoen bere ustez bete barik geratu dan beste gairik. Eta Garaizabalek ezetz diotzanez, Unzaluk amaitzen dau esanez, horrek balioan ipintzen dauela udala egiten ari dan lana. Nik ez naben esaten, bakarrik puntu bat dagoela eta listo. Osea, esan dut, galdera hori egingo zan, eta berak erantzun gabe horrela, baina nire erantzuna ez zan horrela izan. Eta gero demostratuko dugu galdera hauetan, beste puntu batzuk ere bai, ez dizela bete, eta guztiak edo hori. Nik ez nabela esan, bakarrik puntu bat dagoela. Ez dana betetzen, agenda legegintzaldia eta bere jarraipenaren artean. Nik, kasu honetan zalantza dekot, izan ere buruz nabil, baina ez dakit ze termino edo ze hitz exacto erabili zenduzen, baina bai momentu hartan esan zendun, ordura arte identifikatuta, eduki zenuen puntua hori zala. Momentu hortan gehiagorik ez, ez dakit izan zan, ez dagoela gehiago, edo momentu horretan arte ez zenuela gehiagotaz hitz egin nahi, ez dakit zehaztu nahi. Ze, orduan igual horrela kasu honetan, uste dut izan ahal dela bideoa ikustea berriro, parte hori, eta, horrela agertzen denean, moldatzea agertzen dena, hori egiten dut. Bai, hor, atentzioaren gainean ibili ginen, eta, gai hori geuk atera gabe, eta, baina, konturatu ginen, konturatu ere bai beste puntu batzuetan be ez zela betetan. Eta, hori eskatzen dut, besterik ez. Bale, ikusiko dugu eta ez dakit zein dan prozedura kasu honetan. Bai, ez, Hurrengo plenora begira. Nik uste dut, eta horrela jaso nuen. Mikrofonoa, Mikro. ba, Ah. Nik normalean zuzenketak ez badut uste txarto jarri dudala ez ditut egiten. Aipatzen dut hemen zuek esandakoa eta hor geratzen da, baina nik ikusi nuen, esan zena eta nik ulertu nuen eta horrela ulertzen dut, ulertu behar dela idatzitakoa, momentu No llega el horretan No audio llega de el audio, aunque no se Bueno, que yo entiendo, a ver, yo entiendo para que lo entendáis todos, que lo que he recogido en el acta, y creo que está bien recogido, es que en ese momento Mikel no tuvo más que decir sobre puntos que consideraba incumplidos, no que considerase que no se ha incumplido nada más, sino, o sea, es decir, sí que creo que él quería decir lo que está diciendo ahora, pero creo que según lo que dijo está bien recogido lo que yo recogí. No obstante, aquí recojo esa matización que va a constar por los siglos de los siglos en este acta, pero vamos, y os adelanto que nunca las he corregido, salvo cada vez que me equivoco con el apellido de Iñaki, que eso sí es un error, pero si no, yo sé lo que he escuchado aquí, pero con las aclaraciones y demás que se hacen, las pongo y siempre constarán, ¿eh? Por eso no os preocupéis. Bueno, baina nik uste dut Vamos, que consta exacto lo que ha dicho Mikel y así va a quedar. O sea. Ja, baina, a ber, eh? Esto consta, o sea, honek, hau sartuko da pleno honetako aktan. Hori da, hori da. Baina aurreko plenoko akta onartu behar da. Eta orduan, Bai, bai. argitu behar duguna da, ea berak esaten duen hori horrela den edo ez, momentu honetan hori argitzeko biderik egokiena da bideoa berriro errebisatzea. Eta, bideo horretan, ikusten danak berresten badu zuk aktan jarritakoa, pues horrela izan beharko da, eta aldiz bideo horretan ikusten baldin badugu beste elementu bat dagoela, pues aldatu beharko da. Orduan, horrela ixten dugu. Nik horrela uste dut. Vale. Kontutan hartuko dugu eta aztertuko dugu. Vale. Ba, bueno, bigarren puntuan, aurreko batzarran erantzun ezin izan ziren galdera eskarien berri emoten da. Kasu honetan, bueno, badago dokumentua bai, Teamsen egon da. Bai, azaldu behar dokumentua. Bueno, aipatzen dira hiru elementu. Lehenengo elementuak zerikusia dauka komunikazioarekin. Bertan Mikel Garaitzalek aipatu zuen, ba, nola Bainoko udaletxeko komunikazio sareetan, ba, Twitterren azkenengo eguneraketa nahiko zaharra zela eta Facebookekoa ere bai, maiatzekoa zela, sasoi hartan, eta eskatzen zuen, ba, sare sozialak sarria eguneratzea eta kontratua betetzea. Orduan, plenoa bukatu bezain laster, hori helarazi nion komunikazio enpresari, komunikazio enpresak edo Facebooken asuntoan, bueno, komentatu zuen normalean egoten direla binkulatuta eta batean egonda bestean ere normalean de facto irtetzen dela, baina kasu honetan binkulazio hori ez dakit zer gertatu zen eta momentu batean desbinkulatu zela, orduan, bueno, ba, konpondu dute egoera hori, eta Twitter ere bai elikatzen dute, orduan, bueno, ba, ja duela hainbat asteatik, sareak, normaltasunez funtzionatzen dute. Bigarrenik, legealdi planaren betetze mailari buruz, bueno, aipatu zenuen puntua izan zan, Abaiñon sartzearren eguneko arreta zentroaren gaineko ez betetzea, momentu hartan azaldu zen, nola zegoen egoera eta zergatia, eta bueno, ba, sin más, berritasun moduan, ordutik hona, ba, aipatu, lehengo astean, Amango osoko bilkuran, onartu zirela eguneko arreta zentro horretarako arautegia eta preso publikoen, ordenantza. Eta hirugarrenik, traina baterako nagusien zentroko oporren gainean, uste dut plenoan bertan eman zuen erantzuna, orduan, bueno, horrek izan ziren aipatutako gaiak eta horrek dira, ba, ordutik hona jorratutakoak eta bakoitzaren egoera, bale? Orduan, pasatuko gara hirugarren puntura. Hirugarren puntuan jartzen du onartu urtebete luzatzea Astola kiroldegia kudeatzeko zerbitzu kontratua. Bueno, 3 urte pasata, ba, zegoen edo badago aukera, urtebetez luzatzeko kontratu hori, eta baita ere badago aukera hala ebazten badugu oraindik ere beste urte gehiagoz, luzatzeko, ezta? Bueno, egin den analisia orain arte izan da, zerbitzua aztertu, uste dugu enpresa honekin edo kudeaketa sistema honekin, Abainoko herritarrei kiroldegian ematen ari zaien zerbitzua, bueno, ba, kalitatez, ba, aurrekoa baino hobea dela, ulertzen dugu jentearen, asebetetze maila nahiko ona dela, aztertu dugu baita ere enpresarekin eta, bueno, ba, gure teknikariekin, ba, zegoen aukerarik, nolabait doitzeko edo aldaketak, txertatzeko kontratu horretan, baina egia esan ez dugu ikusten tarterik aldaketa nabarmenik egiteko kasu honetan, eta gero bestetik gainera ikusten dugu holako kontratuetan normalean, ekonomikoki prorrogetako urteak udalarentzat onuragarriago direla, izan ere, kalkula daudelako 3 urtetan errentagarria izateko, eta claro, laugarren urtean ja hainbat prezio igotzen dira, hortaz orain lizitazioa aterako bagenu, prezio altuagoan aterako zen seguramente, eta hortaz prorrogak badauka abantai hori ere. Orduan, guzti hori esan da, eta lehen egunean, gobernazio batzordean, aho batez, onartuta, ba, ekartzen dugu proposamena gaurko osoko bilkura honetara, berresteko erabaki hori. Bai, Patxo. Vale. Bueno, referente a lo que es la prestación de servicios, el PSD de Abadiño va a votar a favor, puesto que es una apuesta que se hizo desde la legislatura pasada y creo que todos los grupos políticos estuvimos de acuerdo en pasar a una prestación de servicio, lo cual conlleva que tenemos mayor control de la instalación y, como bien dice Mikel, poder dar el mejor servicio a toda la ciudadanía de Abadiño y por lo cual nosotros votaremos a favor de ello. Bai, Sara. Bai, batzordean landu egin bezala, ba, gure bozka aldekoa izango da, espero dut. Vale. Los dos alde. Vale. Bueno, ba, orduan bozkatuko dugu. Aldeko bozkak. Laugarren puntura pasatzen gara. Aldatu Astola Kiroldegiko kontratua arrokodromo zerbitzua mantentzeko. Bale, bueno, kasu honetan zerbitzu baten jarraipena egitea edo egiten aritzea da, arrokodromoarena hain zuzen ere. Ikusten baldin badugu esleipeneko baldintzetan jartzen du kontratua %20an moldatu daitekela, eta kasu honetan arrokodromo zerbitzu hori eskaintzea moldaketa posible horien artean sartzen da. Aurreko urteetan, urtez urte joan gara arrokodromo zerbitzua, gaineratu zerbitzuari, kiroldegiko zerbitzuari, eta kasu honetan, berdina egin behar dugu. Urte honetan, abendura arte, abendu bukaera arte, orain arteko tarifa izango dugu, enpresarekiko, eta, bueno, urtarriletik, urrira bitartean, prezio horiek eguneraketa bat izango dute, 2026ko tarifekin, eta, bueno, 522.000 euro inguruko, kontratu gehikuntza bat da. Hau ere bai, bueno, badaukagu ere bai, Patxok ere eskatu zuen, batzordean, rokodromoaren erabilpenaren datuak, eskatu genituen eta, bueno, gaur, uste dut esan dela, emanarazi ditugula. Orokorrean uste dugu, herritarrak, pozik daudela rokodromo zerbitzuarekin, eta, proposamena da, lehengunean, gobernazio batzordean azaldu bezala eta aho batez onartuta, pues gaurkoan, berrestea. Patxo. Vale, bueno, me repito en lo que dije anteriormente. La facilidad de tener un contrato con prestación de servicios nos lleva a este tipo de situaciones que en un momento determinado podríamos abrir un abanico tanto de cursos y todo que no nos permite la ley de contratación, la ley de contratos. Entonces, por lo tanto, votaremos a favor de ello. Bai, Ara. Bai, berdin, aldekoa bezala, aldekoa. Bai, bueno, orduan bozkatuko dugu. Aldeko bozkak. Pasatzen gara bosgarren puntura, Abadiñoko udaleko telekomunikazio zerbitzu integrala lizitatzeko plegua. Bueno, hau ere bai, pasan gobernazio batzordean, landu genuen, teknikaria etorri zen, azalpenak ematera, bueno, bertan, hainbat galdera egin zitzaizkion eta erantzun egin ziren. Aho batez ere bai onartu genuen. Kasu honetan, bueno, 5 urterako, lizitazio bat planteatzen dute zerbitzu teknikoek, eta zergatik epe hori? Ikusten dutelako hori baino laburragoa baldin bada, telekomunikazio sistemak, eman dezakeen errendimendu maksimoa ez dela lortzen, osea, behar duela sistemak denbora bat, estabilizatzeko eta errendimendu altu bat emateko, baina aldi berean badakigu, teknologietan eta telekomunikazioetan, denbora luzean ere bai, aldaketa asko ematen direla. Orduan, beraiek pentsatu zuten 5 urteko epea zela, optimoena. Kasu honetan, kontratu legeak esaten du 4 urtetik gorako esleipenak egin behar badira, eskumena, alkatetzan egon beharrean, plenoan datzala. Eta, bueno, horregatik ekartzen dugu, gaurko osoko bilkura honetara, eta Bien, como dice Mikel, nosotros como ayuntamiento tenemos que ir evolucionando y adecuándonos a los tiempos. Efectivamente, vinieron de la parte técnica, nos han dado todas las explicaciones pertinentes sobre el tema y, por lo tanto, votaremos a favor. Bai, Sara. Bai, guk ere alde botako dugu eta gainera ikusten dugulako beharrezkoa dela gaineratzea. Teknologian beharra ezinezkoa da eta eguneratu behar da. Votamos a favor. Vale. Bueno, aldeko bozkak. Vale, pasatzen gara seigarren puntura, Gerediaga elkarteari Trainarrotan 2-4 kopalaren erabilera lagatzeko irizpena. Kasu honetan, azalpenak Monikak emango dauz. Eskerrik asko. Ukaezina da Gerediaga Kultur Elkarteak 1975. urtean sortu zenetik, kultur arloan eta memoria... Barkatu, espera. Es que no oigo bien la traducción, Mónica, ¿eh? Se ha hecho eco, algo se ha hecho eco, ¿vale? Se acopla la traducción. Perdón, es que... Sí, Se puede acoplar los micrófonos, dice. Baina ja ematen du beste bat. Hasiko naz berriro. No. A ber, orain. Volvemos a probar. Vale. Ukaezina da Gerediaga Kultur Elkarteak 1975. urtean sortu zenetik kultur arloan Que eta va, que igual es por el volumen, igual bajo el volumen mío, no sé si tú te pasa lo mismo, hay un eco, no sé. Igual Yo le oigo a Es el Mónica, volumen. Yo le oigo a Mónica, la traductora. Eso es. Yo también le oigo a Mónica. Aldatu el mikrofono, ez dakit importantea da. Guria ailegatzen danena. Eta aldatu, baina zen zuen. Aldatu, Baja, aldatu Te lekuz. oigo a Mónica y no te oigo a ti. Bajar, Ez, bueno, ah, bueno. Aldatu lekuz zergatik dagoen zor. Igual algo como... No sé, igual es el micrófono. Igual, bai, sí. Baja un poquito el volumen. Me lo hago un poquito. Baja, a ver, sí. El oído. Vale, ahora estamos todos. Hasiko naiz berriro. Bai. Ukaezina da Gerediaga Kultur Elkarteak 1975. urtean sortu zenetik kultur arloan eta memoria historikoaren eremuan egin duen ekarpena. Helburua eskualdearen historia, kultura eta ondarea zaintzea izanik, askotarikoak dira aurrera eramandako ekimenak. Durangoko Azoka, Ezpata Dantzari Eguna, Geroa antzerki taldea, ikastolen mugimendua, herri eta auzoetako jai batzordeak, alfabetatzeko gau eskolak, zerrenda luzea da. Laurogeiko hamarkadatik aurrera, herrigintzan ziharduten hainbat talde eta mugimendu legeztatzeko bidea zabaldu zen. Gerediaga Elkartearen aterperik behar ez izatera, mota ezberdinetako elkarteak sortu ziren eta Gerediagak bere lana ondarearen eta historiaren arloan kokatu zuen. Gaur egun, Gerediaga Elkartea lankidetzan aritzen da askotariko erakunde eta eragileekin. Durangaldeko ondare material eta immateriala, historia eta memoria ikertu, zaindu eta zabaltzearekin batera, Durangaldearen orainaz eta etorkizunaz gogoeta egiteaz arduratzen da. Bere lana da nondik gatozen gogoratzea, dokumentu historikoak, grafikoak eta ondare kultural ukigarriak eta ukaezinak zainduz. Ez baitago ikerketa eta hedarpena baino modu hoberik kultura aberatsa, irekia eta etorkizunekoa izan dadin. Horretan jarraitzeko, Gerediaga Elkarteak espazio handiago bat behar zuela adierazi zigun erakunde publikoei. Martxoan, Abadiñoko udalari beraien jarduera garatzen jarraitu ahal izateko Trainamatienan lokal bat erabiltzeko eskaria luzatu zion. Gure ustez, beraien jardunari eskerrak emateak ez du ezertarako balio zeregin horretan jarraitzeko laguntza behar denean erantzunak hitz hutsetan geratzen badira. Horregatik, baldintza teknikoak aztertuta eta Abadiñoko lokalen erabilera aztertuta, eskariari bide ematea egokiena zela ondorioztatu genuen ondorengo faktoreengatik. Gerediaga Elkarteak egiten duen ekarpenaren garrantzia. Abadiñoko herrian horrelako artxibategi bat izateak ematen dituen aukerak, hezkuntza komunitatearekin, nagusien elkarteekin eta abar lanketak egiteko. 20 urtetan inolako erabilpenik izan ez eta hutsik dagoen lokal horietarako gaur gaurkoz dagoen proiektu erreal eta egingarri bakarra izatea. Abadiñoko udalarentzako kostu ekonomikorik ez suposatzea, beraiek egingo baituzte beharrezko lanak. Beharrezkoa den espazioa izateko Abadiñon egon daitezkeen beste udal lokal batzuek beste erabilera baterako proiekzioa dutelako, osasungintzara bideratzea kasu. Lokalaren erdia behar izanik, hau da, 300 metro karratu, Trainamatienan, espazio horretan beste erabilera batzuekin bateragarria izatea. Gauzak horrela, gai hau uztaileko kultura batzordean azaldu zen, iraileko batzordean bozkatu zen, eta bertan aldeko irizmena emanik osoko bilkurara eramateko erabakia hartu zen. Hortaz, kultura batzordean hartutako erabakiari jarraituz,. Gerediaga Elkartearen eskariari bide emateko proposamena dakargu gaurko osoko bilkurara. No, o sea, que Ez dago entzun ondo es que itzulpena. el oído, pues, la voz, en este caso, pues ha sido esto. No, continúa, continúa. Ya va esto. Bai, Patxo. Vale, bueno, nosotros desde el PSD Abadiño, bueno, en comisión ya se ha expuesto, ha venido la persona de Gerediaga a explicar todo un poco lo que quieren hacer dentro de los locales. Votaremos a favor porque vemos que hay ciertos valores que tiene esta asociación, que son el histórico, el cultural, el lingüístico y, lo más importante, el de todo el duranguesado, conservar y preservar toda la historia. Toda la historia, toda la información. Entonces nosotros vemos muy importante que tengan un espacio y que nosotros como Abadiño podamos facilitar ese espacio para que las y los estudiantes y personas, todo tipo de personas de Abadiño, puedan nutrirse de esos conocimientos. Lo digo yo, que no he nacido aquí, pero yo creo que el patrimonio hay que cuidarlo. La identidad nunca se puede perder y tenemos una oportunidad clara y realista, porque es un proyecto realista, el que pueda hacerse ahí, y nosotros desde nuestro partido vamos a apoyar la petición de Gerediaga. En este caso, luego referente a lo que hablaba Mónica, del espacio que tenemos ahí, los metros cuadrados y todos que puedan utilizar ellos en un momento determinado. Claro, ahí históricamente siempre se ha hablado de muchas cosas. Te recuerdo, Mikel, que cuando estabas en la oposición se pedía un gazteleku, la Casa de la Mujer, luego también vino de Diputación para niños autistas, o sea, miles de proyectos ha tenido eso y hasta ahora ninguno ha sido realista. Y es una realidad. Entonces, ahora que tenemos esta oportunidad, yo creo que tendríamos que apoyar, pero bueno, cada uno es libre de decidir y hacer lo que quiera, pero hay que matizar eso. Hoy justo tuvimos la Comisión de Juventud de Gazteria y en dicha comisión estamos dando el primer paso, inclusive para ver si realmente llegamos a un gazteleku, que es lo que quieren realmente los jóvenes de aquí de Abadiño. O sea, vamos a hacer un estudio, se va a trabajar dentro de la comisión ese estudio para valorar realmente qué tipo de gazteleku se quieren hacer, porque hay muchos municipios, de hecho, en Murcia, en Cartagena, hay muchísimos y en algunos casos y en algunos municipios están totalmente vacíos, o sea, está infrautilizado. Entonces, el trabajo que yo creo que se tiene que hacer es lo que se ha llevado hoy a comisión, para que a futuro, si necesitamos, tenemos más locales y podamos aprovecharlos para ello. Entonces, por lo tanto, nuestro voto va a ser a favor, porque creemos que tenemos que conservar la identidad y nuestro patrimonio a nivel cultural, histórico y... ¿Vale? Bai, Mikel? Bai, a ber, puntu honen inguruan. Guk ikusten duguna da, oraindino espediente bat ez dala hasi. Dago txosten juridiko bat, txosten juridiko honek esaten dau, legeak esaten dauena, baina beste dokumentaziorik ez dago beste inongo espedienterik, eta espedientea zabaldu barik dago. Guk ikusten dugu konkrezio falta. Eta ze zentzutan? Ba, ez dakigu zenbat urterako izango da lagapen hori, zenbat metro erabili gabe edukiko dabe. Eta orduen, gure eskaera da, a ber posible dan, adostasun handiago bat edukitzea, konkrezio gehiago edukitzea, eta bai espedientea dagoenean, plenora ekartea, bozkatzeko, baiezkoa, ez da. Eta orduen gure eskaera da hori, puntu hau, bai ordenetik, ahal bada erretiratu, hori, espedienterik ez dugu, ez dugulako ikusten, batzorde bi egin ziren, bata uztailean, Eta bestea irailean. Legegintzaldi handixe pasatu da, urte bixen hor lokarre horren inguruan ez da ezer aiteke, eta orain hile bixen, ba, ja, ekarri da puntu hau, ba, plenora, ez da, erabakitzeko, kasu honetan, ba, gehiengo bakarra izteko. Baina, inongo espediente barik, inongo hitzarmen barik, hori da gure eskaera. A ber, Bai, zuek bakarrik, gero hitz egingo dute, baina, badakit nik ere. Bakarrik, prozedimentalki azaltzeko, bale? Gero bakoitzak nahi duena. Kontua da, gaur, ez dala, azkenengo bozkaketa Baionan gainean. Gaur bozketa honek, segun ze irtetzen den, egingo duena da, Gerediaga elkarteak egindako eskari horri, ezezkoa irtetzen bada, ba, esan, Abadiñoko udalak, bueno, ez duela ikusten, eta orduan bertan behera geratzen da, edo aldiz, pleno honen gehiengoak ebazten baldin badu, badagoela, adostasun bat, gai hau, guztiz azkenengo, egikaritzera eramateko, orduan Abadiñoko udaletxeko, teknikari ezberdinek egin beharko dituzte txostenak, eta gero hitzarmen konkretu hori etorri beharko da hurrengo pleno batera, eta hurrengo pleno horretan gehiengo absolutu batez berresten denean, orduan ja hitzarmena egiten da, bale? Orduan oraindik gaurko honek ez du esan nahi ja hitzarmena guztiz ez da honek falta da, gaurkoa da abiaraztea espediente hori, hori da gaurko plenoaren, xedea. Horrela da prozeduraletik, bueno, egin behar da, zergatik, azkenengo ebazpen definitiboa da hitzarmen konkretu bat, baina orduan dauzka pauso guzti hauek. Baina guk ulertzen dugu, zuk erabaki ahal duzula espedientea hastea, inongo plenoko akordio barik. Ez duguna ulertzen da, guk ikusten duguna da lehenengo landu egin behar dela, halako erabaki potolo bat gainera, ba, 500 metro karratu inguruko espazioa da. Ez Mikel. 300. 300 baino gutxi, bai, datu horretan egin dute. Baina, lokal guztia da, 500. Gehiago. Erabilerakoa 500 eta piko. Gero zutabeak eta kendute, 500 pasatxo. Baina, bueno, orain, 300, bai. Planteatu duzuen lokala ez dira 500, eh? Dira 290 piku. Daukazue txostenean jarrita, eta nik jaso ditudan bi escritura, daude bi lokal, eta dira 290 piku eta 260 piku dira bi. No te llega el audio de... Itxaron, barkatu, es que no está yendo el audio a turno, entonces... No, y el audio Al de Markel, de Al de Markel. Markel no Orain, llega a él. ahora, orain? Ya tienes enchufado. Ahora. Sí, está. Ez da, Ez Orain? que uste dut horren mikroak ez duela funtzionatzen, eh? Hori. Mikelena, bai. Bestela Bueno, pues lo que os quería decir, que la cesión de los locales que recibimos, que además creo que fue Miguel al, no, bueno, yo tampoco lo vi en ningún momento, las escrituras y demás que he analizado y los locales sobre los que he informado son dos locales, bueno, os he informado sobre uno, porque por lo que he entendido de la memoria presentada por Gerediaga era suficiente, que son los de Trañarrota 2.4 y otro de Trañarrota 6.8. El de Trañarrota 2.4 es el más grande y tiene una superficie de 290 y algo metros. Lo tenéis en el informe, viene los metros cuadrados. No, perdón, los metros cuadrados yo os los puse, pero bueno, sí, el resto de elementos de la certificación de registro. Y hay otro de 260 y tantos. Entonces, en total sí que suman 500 y algo, pero al menos registralmente son dos, y nosotros en nuestro inventario tenemos dos separados y, a ver, el informe lo tenéis sobre uno, que es perfectamente aplicable al otro o a los dos, o sea, lo que os dé la gana, pero bueno, que, vaya, por precisaros ese dato, espacial, no. Eskerrik asko, Markel. Baina, barkatu, baina, gure postura da, ez dago garbi, zertaz ari garen, berbetan, ez dago garbi. Orduan, guk eskatzen duguna da, Vodafone, o la Vodafone o Telefónica, una de dos puntos. Eskatzen duguna da batzordeetan lantzea, hau da, hitzarmena zenbat urterako zan, noiz egongo dien, ze kontraprestazio egongo dien, osea, dana zehaztu, landu, hau da, danon artean posible bada, askoz hobeto, eta gero ja plenora ekarri, eta bozkatu. Ze, guri iruditzen jaku oso prezipitazioa askoaz egiten dan erabaki dala hori, Lehen esan dudan moduan, urte bitan inork ez dau etxetu behin ezer, martxoan, komentatu du Monikak sartu zala idatzi bat, ez da, elkartearen bitartez udaletxera, batzordera eta gure informazioa uztailean heldu zan, gure lehenengo informazioa izan zan uztailekoa, No, bai. eta gero irailean, ja, diktamena, eta iraileko plenoan, ja, diktamena. Orduan hori da gure postura. Zuek ikusiko duzue, zer erabakitzen duzuen. Ba, nik uste dut, bai alkateak planteatu dauen azalpena eta zuek planteatzen duzuna guztiz bateragarria direla. Osea, alkateak esaten duena da, nik uste dutena da, plenoak esan dutela, gehiengo batek ia ados dauen, espediente hau prozesu hasteko. Ze gehiengo bat ez balego ados, alperriko lanik egiten ez da, ez dugu ipiniko igual propietariok eta bat eta beste. Eta esaten duena da, bueno, esan ados dago gehiengo bat, hasiko dugu prozesu guztize, eta esan dugu, bueno, etorriko da hitzarmen honekin eta prozesu egiten denean, azken erabakia hartzeko. Gauza antzeko esaten zabiltze. Ez duguna logika da horren izenik gelditzea dela. Esate ez dugula esaten gero. Baina batzordeko diktamena bale, badau. Bale, badau. Batzordeko diktamena, ez dakit, orain arte balio izen da. Bai, baina zuetako ez da logikoa. Ez da logikoa, ez da logikoa. Ez balego gehiengo bat adibidez, proposamen honen alde, ze zentzu deko teknikarien lan egin gai baten inguruan, jente gehiengoa ez dago. Batzordeko, errepikatzen dut, Gonzalo, batzordeko diktamena dau eta gehiengokoa da. Pero batzordeak zu informazio duela, eta plenoak erabaki egin dauka. Eta plenoak positiboki erabakitzeko eskubidea dauka. Ez dago besterik. Bai, zuek, José Luis, Bueno, yo Voy a dos cosas de entrada y luego le voy a pasar la palabra a Edurne, que va... Perdón. Dos cosas voy a comentar y luego va a ser Edurne la que va un poco a desgranar el criterio, el punto de vista que tenemos nosotros. Yo estoy oyendo aquí que Gerediaga es lo que es y que todo el mundo lo conocemos y eso nadie lo discute. La labor que hace Gerediaga, que ha hecho Gerediaga y que seguirá haciendo Gerediaga, nadie discute eso. Lo que pasa es que sí nosotros nos preguntamos si el sitio donde Gerediaga se quiere poner es lo mejor para Gerediaga o lo mejor para el ayuntamiento. Y nuestro punto de vista es que en principio, no es lo mejor para el ayuntamiento, aunque reconocemos que sí es lo mejor para Gerediaga. Pero nosotros no tenemos que preocuparnos en exceso de lo que sea mejor para Gerediaga y sí lo que sea mejor para el ayuntamiento. Entonces, los argumentos con los cuales defendemos lo que yo ahora mismo estoy diciendo los va a exponer Edurne, porque pensamos que hay más locales en el municipio, pensamos que no se ha hecho un análisis con más detenimiento, pensamos que para esos locales hay otras alternativas y que priorizar y acelerar, yo estoy de acuerdo conmigo, yo creo que se ha estado en este tema con demasiada prisa y no entiendo el por qué, porque al final la prisa tiene Gerediaga, pero no la tenemos nosotros. Nosotros deberíamos de armar de paciencia para intentar buscar la mejor solución sin correr. Estamos corriendo con el riesgo de no analizar todos los pros y contras que puede tener este tipo de decisión, ¿no? Bueno, sin más, yo creo que como la lectura que va a hacer Edurne de nuestros argumentos, pues va a quedar clara nuestra postura. Vamos a votar en contra, como ya dijimos en la comisión, y por qué vamos a votar en contra, también lo dijimos en la comisión y lo vamos a repetir. Bueno, antes de nada, lo ha dicho José Luis, ¿eh? Nosotros manifestamos nuestro reconocimiento a Gerediaga Elkartea desde hace décadas, pues, contribuye a la conservación, y difusión del patrimonio cultural, a la memoria histórica, a la investigación, la organización de la Azoka de Durango, la promoción del euskera y de nuestra identidad comarcal. Bueno, lo resumo, lo ha explicado Mónica perfectamente, Pacho también, estoy de acuerdo. Y todo esto y mucho más, porque es valioso para el duranguesado. Compartimos plenamente este reconocimiento. Creemos que Gerediaga Elkartea es una asociación comarcal del duranguesado, que también tiene su reconocimiento en Abadiño. Hoy, como ha dicho José Luis, pues vamos a votar en contra del dictamen que propone ceder los locales municipales de Peñarroja a Gerediaga Elkartea. Queremos ser claros, como ya he dicho, no es un no a Gerediaga, pero es un sí a la prioridad del uso de estos locales. Nosotros la prioridad la vemos en vivienda social, en viviendas dotacionales. Es una estrategia política y social activa que ha venido llevando este ayuntamiento a lo largo del tiempo que llevamos de legislatura. Pues para hacer un poco una memoria hacia atrás, como bien sabemos, este ayuntamiento lo que hizo fue encargar un estudio sociodemográfico que revela la situación real de la vivienda en Abadiño, las 419 solicitudes de vivienda registradas en Etxebide, de las cuales el 72% son de alquiler, 1 de cada 4 solicitudes corresponden a jóvenes menores de 36 años, solo 3 de cada 10 jóvenes entre 18 y 34 años logran emanciparse. Estos datos reflejaban la urgencia que deberíamos actuar en nuestro municipio y forman parte de la política social, como he dicho, que veníamos impulsando, orientada a garantizar el acceso a la vivienda, emancipación juvenil e igualdad de oportunidades y atención a todos los colectivos vulnerables. A partir de este diagnóstico, el ayuntamiento definimos 4 líneas de trabajo estratégicas, que era promover la vivienda protegida y social, movilizar viviendas vacías, transformar locales comerciales en vivienda, analizar la posibilidad de convertir locales municipales en viviendas dotacionales, además de permitir la ampliación de los caseríos. También retrotrayéndonos hacia hace unos meses, en rueda de prensa el 13 de marzo, anunciamos el acuerdo que mantuvimos con el Gobierno vasco para que en el 2027 comenzaría la construcción de 54 viviendas en régimen de alquiler público social en Mucharaz y también un nuevo convenio a trabajar para levantar 80 viviendas en la parcela de Celayeta. Esta reunión del Departamento de Vivienda fue el 19 de marzo. Así que, revisando las solicitudes que ha habido por parte de Gerediaga, que también fue el 19 de marzo, esa solicitud nunca llegó a hablarse en esos momentos. Yo no tuve constancia, Abadiñoko Independiente Berria nunca tuvo constancia de esa solicitud de los locales que solicitaban para venir a Abadiño. Entonces, nosotros poco podíamos saber. La noticia que tuvimos fue cuando después se reunieron en mayo con el equipo de urbanismo. Ahí sí tuvimos la noticia de que Gerediaga, y posteriores después en comisión, tenía, quería venirse a ubicar en concreto a estos locales municipales, ¿no? Bueno, como ya he dicho, después ha habido una posterior reunión, que lo hemos comentado también y se comentó en la última reunión de comisión el 23 de septiembre, y volvimos a hablar con Vivienda, el Departamento de Vivienda del Gobierno vasco. Ahí volvimos, ahí como habíamos comentado anteriormente en la anterior reunión, lo que estuvimos tratando era de las viviendas, tanto de las parcelas de Mucharaz y de Celayeta. En aquella primera reunión sí se les comentó la posibilidad de si, igual que están llevando las políticas sociales con este plan de vivienda en otros municipios, si Abadiño también podría utilizar los locales municipales, podrían acogerse viviendas dotacionales. Nos dijeron que sí, en ningún momento manifestamos que era Errota, pero todo el mundo, o sea, Trañarrota, pero todo el mundo tenía en mente esos porque son los únicos locales municipales que tendríamos en otro barrio. En la reunión que mantuvimos el día 23 fuimos más concretos en la pregunta que hicimos a Vivienda y en esa pregunta sí que dijimos si esos locales podrían ser viviendas dotacionales. Porque la respuesta es, tras un estudio de viabilidad que tendría que mandar el gobierno vasco, en 2 o 3 años, como en otros municipios, podríamos tener viviendas dotacionales. Por lo tanto, por eso es la explicación que estamos dando en este pleno, porque nuestro voto pues, no va en consonancia y estamos votando no. Para nosotros, esto, quiero decir, que nuestra decisión no es que sea un no a Gerediaga, sino es un sí a la vivienda social, es un sí a la emancipación juvenil, es un sí a responder a la vulnerabilidad en Abadiño y sí a utilizar de manera estratégica los locales municipales según las necesidades más urgentes. ¿Por qué digo esto? Porque puede ser que ahora me digáis, bueno, no tenés certeza, ya no tengo certeza. Tengo una reunión a la cual desde el día 23 de septiembre me han emplazado al 29 de octubre. Y Abadiñoko Independiente Berria dijo de esperar al 29 de octubre a ver qué respuesta nos daba el Departamento de Vivienda. Bueno, se ha traído a este pleno y tenemos que dar nuestros argumentos de por qué votamos no. En caso de que el estudio de viabilidad sería un no, que podría ser, nadie está diciendo ni que sí ni que no desde el gobierno vasco, nosotros también lo que entendemos dentro de la política sería determinar un estudio de los locales municipales que tenemos en el Ayuntamiento de Abadiño, realizar un diagnóstico completo de ellos, priorizar en su uso una función de necesidades sociales y culturales a la ciudadanía, es decir, escuchar también qué necesidades tenemos para dar el uso a esos locales de la ciudadanía, si son culturales, si son sociales, y bueno, pues estaríamos en esa línea, ¿no? Y también ha comentado Mónica que, bueno, por otra parte, oye, nos arreglan los locales, ¿no? Les dan viabilidad. Ya, bueno, pues también tenemos otros fondos, otras ayudas de subvenciones que podríamos utilizar, que también nos ofrecen al ayuntamiento para habilitar locales municipales siempre que su uso sea social o cultural. Entonces, creo que es nuestro argumento para en este caso votar no a la cesión de los locales de Prainarrota 2 a Gerediaga Elkartea. Bueno, yo simplemente vuelvo y retomo lo de hoy de la Comisión de Juventud, y simplemente quería hacerle una pregunta a José Luis y a Edurne, en este caso, de Abadiño Independiente Berria. Vosotros habéis leído el estudio sociodemográfico que habéis realizado vosotros como equipo de gobierno y nosotros como ayuntamiento. Es mi pregunta. Yo lo tengo olvidado. Ah, lo tienes Desde que olvidado. hicimos hasta ahora lo tengo olvidado. Y para hoy no me lo he repasado como tú. Vale, perfecto. Bueno, pues como no te lo he repasado, yo te repaso. Vale. O sea, no, vale, te digo una de las cosas para que entiendas. El estudio demográfico marca realmente la necesidad de vivienda que tenemos nosotros en Madrid. Y todo esto que hablamos y todo lo que decimos, viviendas sociales, viviendas dotacionales y todo eso, todo es muy bonito. Si yo lo vendo de cara a la galería, puedo decir que nosotros como el PSE se van a construir 7.000 viviendas, que es lo que es el compromiso de nosotros estando en el gobierno vasco, y que estamos cumpliendo poco a poco, progresivamente. Pero claro, si miramos la población de Abadiño, estamos envejeciendo. Claro, si miramos la casuística, ¿para qué son las viviendas dotacionales? No quiere decir de que no necesitemos. Se puede necesitar, pero antes de vosotros vender a la ciudadanía, necesitamos viviendas sociales, tendremos que tener un plan de vivienda. ¿Y qué tipo de vivienda vamos a hacer? Para eso se ha gastado dinero en esto, para estudiar, no para vender proyectos, porque es lo que sueles hacer, José Luis, me vas a disculpar y sin ánimo de ofenderte, proyectos futuristas, de los cuales a día de hoy no hay nada. Para la muestra un botón, cuando hablas de Edurne, cuando tú hablas del argumento referente a lo de que os habéis sentado con el convenio, ese convenio, si mal no recuerdo, José Luis, que yo creo que ahí tú tienes más memoria que yo porque no vivía aquí, se firmó en el 2008, el gobierno con el gobierno vasco. Luego tú firmaste otro convenio en el año 2003, para las viviendas de ahí de Mucharraz. Y a día de hoy estuviste 3 legislaturas y no has hecho ni una vivienda en esa zona. Y estuviste tú de alcalde. Curiosidad, curiosidad. Entonces, por eso, el venir a vender aquí viviendas dotacionales, viviendas sociales, el resto, o sea, todo eso, claro que es muy bonito. Y de cara a la galería aquí, decirlo y salir en los medios, decir miles de cosas, claro que podemos vender, claro que podemos vender. Pero a día de hoy, lastimosamente, y vuelvo, y es que me gusta ser repetitivo, no con palabras, sino con hechos y con documentos. No con palabras, con documentos. Ahora te pregunto, Edurne, ¿tenéis algún convenio ahora mismo firmado con el gobierno vasco? ¿Tenéis algún convenio? No. Simplemente estáis en reuniones, porque es lo que nos habéis transmitido vosotros mismos a nosotros, y estás diciendo que ya tenéis un convenio firmado. No hay ningún convenio firmado. Y en la última comisión, José Luis, lo dijiste claramente. Simplemente nos hemos sentado, hemos hablado y nos han dicho ellos, los del gobierno vasco, que el proyecto va adelantado, el proyecto de esas parcelas de ahí. Entonces eso. Y luego cuando hablamos del tema de viviendas dotacionales, os recuerdo, y es que me gusta ser repetitivo con este informe que lo hizo la arquitecta de este ayuntamiento, Matiena no se ha desinundado, señores. Matiena no se ha desinundado. También te recuerdo, José Luis, que me gusta, porque me gusta tirar mucho de hemeroteca. Había un proyecto muy bonito de Mercadona, pero bueno, este no me interesa. El que me interesa es este. Este, te lo recuerdo. Nos lo hiciste vender cuando pertenecía yo a tu grupo y no se podía hacer viviendas. Y vuelvo y lo ratifico simplemente con un informe. Entonces, vender por vender, todos podemos vender. Yo también puedo vender que voy a hacer un circuito aquí de Fórmula 1. Y el que quiere me puede creer, el que no, no. Las cosas son con hechos, no con palabras, señores. Las cosas con hechos. Y esto, mentiras. Esto, realidades. Yo quería decir una cosa, espera un segundito. Convenio, nadie ha dicho que tengamos un convenio. Perdona, yo no he dicho convenio, te estás equivocando. El convenio cuando, y además te estás alterando, el convenio cuando está firmado es, como dices tú, en el 2008, y no se han ejecutado las viviendas sociales. Lo que yo te he referido es que en esas reuniones, porque hay que escuchar, en las reuniones que hemos mantenido con el gobierno vasco, con vivienda, con el gobierno vasco, PSOE, con vivienda, lo que nos ha referido es su política social de vivienda, que en otros municipios se están llevando a cabo. No venden humo, has dicho tú los datos de las viviendas y que poco a poco se están haciendo. Entonces, si venden humo, los venden los del partido del PSOE que están gobernando en vivienda. ¿Por qué? Porque a la pregunta que te vuelvo a hacer de las viviendas sociales está licitada la de la primera parcela, como dices tú, del convenio del 2008. Las que tenemos que hacer un nuevo convenio es para las otras 80 viviendas que te he explicado bien claro en la lectura que te he realizado. En esas reuniones, en esas dos, la palabra se ha preguntado sobre viviendas dotacionales en locales municipales. En las dos, lo he dicho bien claro, que podríamos tener certeza que no, tiene que hacerse un estudio de viabilidad por parte del gobierno vasco, que en ese estudio nos daría, si se es viable o no es viable, realizar esas viviendas dotacionales en los locales de Olabarri o en los locales de Cañarroca 2. Partiendo de ahí, vuelvo a recabar que aún así entendemos que hay que hacer un estudio de los locales municipales y luego destinar sus usos. No me vale que me saques que si las escuelas, que si no las escuelas, cuando estabas tú en el gobierno gobernando con Abadiño Independiente Berria Pacho. Tienes que tener también la memoria que te estoy diciendo ahora, simplemente en la situación que estamos ahora, en las reuniones que estamos ahora, cómo defendemos nosotros nuestra postura, con toda legitimidad, de decir, hemos expresado públicamente las conversaciones que hemos mantenido con el Departamento de Vivienda, hemos dicho que nos volvieron a citar ese mismo día, 23 de septiembre, a una reunión emplazada en Vitoria, el 29, yo no he vendido nada, lo he comunicado, ¿qué he vendido? ¿Dónde? En prensa vendimos, el gobierno, este equipo de gobierno salió diciendo que hemos tenido una reunión el 19 de marzo con Vivienda y que teníamos un convenio con ellos en el cual se iban a hacer 54 viviendas en el 2007, en el 2027. Entonces, no hemos vendido otra cosa. Argumentos, todos son válidos, pero con la claridad de la certeza del día a día. En ningún momento he hablado de ni nuevos convenios, ni de convenio para los locales de Roca. No he hablado de convenio. He hablado de qué hemos preguntado, qué se nos ha respondido y lo he puesto encima de la mesa. Bueno, vamos a ver. Hay dos cosas que quiero decir. Primero, yo creo que cuando los oponentes políticos o los compañeros de esto están hablando, lo que menos hay que hacer es reírse todo el rato, porque estás ofendiendo a quien está hablando. Ha estado dando el dron, te estabas descojonando todo el rato, mirando para allí, vos aquí muy atrás, pero todo el rato riéndote. Eso es una falta de respeto hacia la persona que está hablando. Segundo, sí tenemos un convenio con el Gobierno vasco firmado en el 2008. Sí lo tenemos, y está vigente. Y y el Gobierno vasco tiene una deuda con el Ayuntamiento de Abadiño de 400 y pico mil euros. ¿Y por qué tiene esa deuda? Porque el convenio está vigente y está firmado. ¿Y quién ha hablado de viviendas dotacionales? Tu partido, que nosotros no fuimos a que se realizara, Que ofrecisteis. Escúchame, por favor. Fuimos a que se realizaran las viviendas que tenemos conveniadas con el gobierno, las de SR4 negra, de Buchara. A eso fuimos, a que se ejecutara y a decirles, tenemos dos parcelas, ya estáis diciendo en la prensa que necesitéis suelo para hacer viviendas, ahí tenéis dos parcelas. Y tu partido fue el que nos dijo, y en los locales, ¿qué pasa con los locales? Porque los locales se pueden hacer viviendas dotacionales. Y dijimos, yo lo desconocía, y Edurne lo desconocía, y creo que Mikel lo desconocía, y nos lo dijeron, podéis hacer viviendas dotacionales. Hostia, y la pregunta fue, ¿y en más sitios del municipio que tengamos locales se pueden hacer viviendas dotacionales? Y tu partido dijo, sí. Y a partir de ahí, nosotros decimos, bueno, pues vamos a intentar hacer viviendas dotacionales. ¿Y dónde podemos hacer viviendas dotacionales aparte de los bajos de la SR4 y SR3 que se van a hacer muchas? Pues en la Rota, que tenemos ahí un local que no lo utilizamos para nada y cabe esa posibilidad. Ha coincidido con lo de Gerediaga. Bueno, dilucidemos qué se hace. Y para eso estamos aquí. Pero el convenio hay, desde el 2008 vigente. José Luis. Y las dotacionales del tipo de tu partido. José Luis, lo primero, tú en comisión, y que me corrija Iñaki del PNV y Mónica, tú dijiste que el gobierno vasco era el que os había pedido para hacer viviendas dotacionales. Eso lo has dicho tú en comisión. Sí, no, están diciendo que os ofrecido, que vosotros habéis ofrecido, no, que vosotros habéis ofrecido las R3 y SR4, las lonjas. No, eso no, hombre, no es cierto, no lo ha dicho. No lo ha dicho. Y lo primero, tu partido ha sido el que os ha dicho. No te alteres, no necesitas chillar, porque si tú quieres, yo también sé chillar. Yo también sé chillar. Lo primero, trato con respeto. Tú eres el que no tratas con respeto a la gente, porque tú te crees que porque tienes la voz más alta o porque gritas o porque esto... No, déjame terminar, Mikel, déjame terminar porque estoy yo con el derecho de palabra. Tú, el venirme a decir a mí que falta de respeto, tú eres el que falta el respeto aquí. Lo primero, el lenguaje. Eso es falta de respeto con todos los arañagas. A ver si haces un cursito del lenguaje que lo suelen decir aquí en los plenos. Eso es falta de respeto con todos los ciudadanos y ciudadanas de Abadiño. Entonces, a ver si aprendemos, con la edad que tenemos, a hablar un poquito mejor, sin faltar a nadie. O sea, el lenguaje inclusivo. A ver si aprendemos. Eso es lo primero. Lo segundo, la falta de respeto que tú dices, porque yo me río o no me río, yo me puedo reír de lo que yo quiera, José Luis. O sea, tú no eres quien para venirme a decir a mí si me puedo reír o no me puedo reír. ¿Tú quién eres para decirme a mí si puedo reír o no puedo reír? ¿Quién eres tú? Dime. ¿Quién eres tú para decirme si no me puedo reír? Ya está. Pues ya está. Me puedo reír cuando yo quiera, José Luis. Pues ya está. Entonces me reiré las veces que quiera y de lo que piense. Vale. Tú llámame maleducado, todo lo que quieras, pero sencillamente yo te traigo aquí, lo que pasa es que te molesta, ¿sabes qué es lo que te molesta, José Luis? Y te lo digo riendo, te molesta que te traigo documentos. No, no palabras. Pero sí, no palabras. Por no alargar el punto este, por no alargar este punto, escúchame, Hugo. Urbano, mira, lo que se ha desarrollado en los 12 años que el grupo independiente gobernó no lo vas a desarrollar tú. En la puñetera vida gobiernes 30 años. Ahí está el ego. No, el ego no, la realidad. Creo que ahí está el ego. Que no puede ser. Bueno, vamos a estar ahí está el ego. Aurrera jarraituko dugu, a ver. Laburbilduz. Bakoitzak apur bat bere iritzia botako gai heinean. Uste dut azkenean orokorrean iritziak hain kontrajarriak ere ez direla. Azkenean da pertzepzio edo lehentasun kontu bat, baina orokorrean berez muina danok ikusten dugu Beharrezkoa gure herrian, eta oso onuragarria, batetik ere alkarteak egiten du lana, eta bestetik baita ere, danok ikusten dugula onuragarria lantzea gure herrian, etxebizitza sozialak egoteko politikak. Osea, uste dut horretan danok gaudela ados, eta uste dut hemendik aurrera elkarlanean aritu behar garela gai horren jorraketan. Gauzak horrela. Eta Mikelek esan duenaren harira ere bai, gaurko pleno honetan bakarrik ebazten dena da, ia Abadiñoko udaleko teknikariak aztertu duten hau behar duten bueno, ba, ja, zehaztasun osoarekin, eta baita ere lagapen hori zenbat urtetan izango den zehaztu beharko da, eta hori guztia garatu beharko da, baina hori garatu beharko da, eta ondoren bozkatuko da. Honek egiten duena bakarrik da, esan, badago gehiengo bat nahi duela abordatu egoera hau, eta orduan udal teknikariak horretan jarriko ditugu lanean, eta hau egin ahal da alkatetza dekretuz, edo, bueno, dekretuz ez, alkatetza aginduz, edo egin ahal da pleno baten bueno, berrespenarekin. Orduan, ikusten dut demokratikoa dela egoera hau, ez da txarra, osea, nik neuk agintzen baino izatez demokratikoagoa izan ahal da, eta besterik gabe. Uste dut bide honetan ere bai, adostasuna lortu ahal ditugula, eta besterik gabe bozkatuko dugu. Orduan, espedientea hastearen, lagapenaren, Bediaga elkarteari lokal hori lagatzeko espedientea hastearen alde, abstentzioak. Ah, barkatu. Alde. Alde. Abstentzioak, aurkako bozkak. Bale, pasatzen gara zazpigarren puntura. Kasu honetan EAJ PNV-ren mozioa, elkarbizitzaren alde eta ertzaintza eta udaltzaingoen defentsa. Bueno, zuek aurkeztu duzunez, pues zuek egingo duzu aurkezpena, bale? Bai, ba, irakurriko dut mozioa. Elkarbizitzaren alde eta ertzaintza eta udaltzaingoen defentsa. Herritarren arteko elkarbizitza eta segurtasuna dira gizarte demokratiko ororen oinarrizko zutabeak. Ertzaintza eta udaltzaingoak Euskal Polizia kidego guztiak funtsezko elementu dira herritarren segurtasuna eta legeen betepena bermatzeko. Euskal herrikide ditugun aldetik, babesten duten herritik hurbil egiten dute beren lana. Mendebaldeko gizarteetako estandar demokratikoak betez. Erakundeei dagokie ertzaintzak zein udaltzaingoek gure gizartean egunero egiten duten lana babestea eta balioestea. Hala ere, azken asteotan Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldeetan udaltzaingoen eta ertzaintzaren kontrako eraso larriak eta seinalamenduak egin dira, soilik beren lana egin dutelako. Polizien bulego eta tokiak erasotzera eta euskal polizien lana eragoztera iritsi dira. Halaber, seinalamendu eta mehatxu larriak egin dira hiritarrek aukeratuta gobernuan lan egiten duten ordezkari publikoen kontra. Iraganeko garaiak gogora ekartzen dizkiguten jarduera eta jarrerak dira horiek. Erakunde guztiek eta ordezkari publikoek ekintza hauek guztiak salatu eta gaitzetsi behar dituzte. Sekula babestu gabe berriro gerta ez daitezen. Hori dela eta, Abadiñoko Udalak errespetuan oinarritutako kultura demokratikoa eta elkarbizitzaren printzipioak betez, ondorengoak proposatzen ditu. 1. Ertzaintzaren, udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako erasoak, seinalamenduak eta jokaera bortitzak gaitzestea. 2. Ertzaintzak eta udaltzaingoek hiritargoa babesteko egiten duten ezinbesteko lana aitortzea eta egiten duten lana erabat babestea. 3. Ertzaintzaren, udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako jokaera bortitzak eta mehatxuak bertan behera eskatzeko deia egitea, errespetuan oinarritutako elkarbizitza bermatzeko. Eta 4. Ertzaintza euskal autogobernuaren adierazgarri eta polizia hurbil eta demokratikoaren eredu dela adieraztea. Hauxe da gure mozioa, eta irakurritakoaren arabera, garbi dago eskatzen duguna. Vale, Patxo. Nada, simplemente el PS de Abadiño votará a favor de la moción. Vale, José Luis Paulino. Nuestro grupo se va a abstener, creyendo que es necesario un debate más amplio y riguroso que permita garantizar tanto la seguridad y la protección de la ciudadanía como la transparencia y la proporcionalidad y la defensa de los derechos democráticos. Aunque valoramos los principios de la moción que promueve la seguridad, el respeto y la cultura democrática, sin embargo, consideramos. Que la moción no refleja todos los matices de la situación y algunas de las afirmaciones podrían interpretarse de manera parcial. Bai, Aiara, EH Bilduren ondorioak. Bai, bueno, guk EH Bildutik ez gaude guztiz ados zuen irakurketakin, orduen gure mozioan gero irakurriko dena dauz gure arrazoiek azaldu. Guk kontra bozkatuko dugu. Bai, bueno, orduan bozkatuko dugu mozioaren aldeko bozka. Abstentzioak. Aurkako bozkak. Orain bai. Zelan komplikatu dago. Ja. Bai, zortzigarren puntura pasatzen gara. EH Bilduren mozioa demokraziaren alde eta polizia eredua berrikustearen alde. Aiara. Bai, bueno, ba, oraintxe komentau dudan moduen, gure irakurketa gai honen inguruan, ba, hau da. Azken asteotan Euskal Herriko hainbat tokitan zenbait erakunde eta ordezkari publikoen aurkako hainbat gertaera eta adierazpen izan dira, adierazpen askatasunaren eta espazio publikoaren errespetuaren muga onargarria gainditu dituztenak. Udal hau ez dator bat jarduteko modu horiekin, eta uste du modu egokian baztertu behar direla axolagabekeria eta gehiegizko jardun interesatua saihestuz. Ildo horretan, udal honek gaitzetsi egiten du gertakari horien instrumentalizazio politikoa, kritika sozial eta politiko osoa kriminalizatzeko, bai eta bidezko protesta ere. Logika bat inposatu nahi da, non indar polizialekiko eta edo horiek zuzentzen dituztenekiko ezinegon eta edo zalantza adierazpen oro eraso onartezintzat interpretatzen den automatikoki eta hori printzipio demokratikoen aurkakoa da. Polizia kidegoen jarduera kritikatzea, haien funtzionamendu eredua zalantzan jartzea edo abusu gertakariak salatzea ez da bizikidetzaren aurkako erasoa. Bizikidetzaren aurka egiten duena disentsorako espazio oro ixtea da, erakundeak kritikaren aurrean blindatzea eta erakundeen gaitzespenaren balioa hutsaltzea. Gertakari horiek neurrigabeak dimentsionatzen diren bitartean, herritarren bizi kalitateari eragiten dioten sakoneko eztabaidak isilarazten dira. Osakidetzaren endekatzea, etxebizitza larrialdia, zaintza krisia edo desproportzionatutzat jotako polizia interbentzioekiko kezka sozial gero eta handiagoa. Arkauteko akademiako zuzendariak bere taldearekin batera dimisioa eman berri du barne erresistentziekin talka egin ondoren. Horrek erakusten du sistemak egiturazko berrikuspena behar duela. Horregatik guztiagatik, Abadiñoko udaleko plenoak honako hau adosten du. Erakundeekiko errespetuaren edo adierazpen askatasunaren bidezko erabileraren muga gainditzen dituen jarduera oro gaitzestea. Kritika politiko eta sozial legitimoa eta herritarren protesta kriminalizatzeko izaera horretako gertaera puntualak erabiltzeko saiakera erabat baztertzea. Berrestea kritikarako eskubidea, baita polizia indarrekiko ere, edozein demokrazia osasungarriaren muinaren parte dela eta ezin dela murriztu edo deslegitimatu. Eusko Jaurlaritzari eskatzea polizia eredua sakon berrikusteko hausnarketa eta herri prozesua abiatu dezala, gardentasuna, kontrol demokratikoa, proportzionaltasuna eta zerbitzu publikoa bermatzen. Eta bost, indar politiko guztiei dei egitea eztabaida instituzionala herritarrei eragiten dieten egiturazko arazoetan zentratzera, hala nola osasun publikoa, etxebizitza, zainketak, lan eskubideak eta polizia eredua. Vale, Patxo. Nosotros votaremos en contra. Bai, guk argi eta garbi ere, ba, kontra bozkatuko dugu. Ikusten da modelo ezberdinak dekoguzela. Gero mozioan bai gauzak, nik uste dut, ahaztu egiten duzuela, sartzen duzu Osakidetza, etxebizitza, zaintza, ez dakit ze ikusi dekon horrek ere ertzaintza eta udaltzaingo egiten daben lanarekin. Baina, bueno, zuek nahastu egiten duzue, gu, ertzain eta udaltzaingoen alde gauz, beraiek egiten daben lana babestu egiten dugu, eta Abadiñon be bai, hainbat udaltzaingo eta ertzain dauz, eta gure babes guztiz dekie, eta bueno, argi eta garbi. Adierazi dugu gure mozioan, eta bueno, zuek aurkeztutakoaren guztiz kontra gauz, ez dugu horrelakorik ikusten, ze aldaketa, kritika, esaten duzue, eta, bai, kritika zuek bai, ez da, baina zuek egiten dauzuenean ja, ez da hain gustoko. Bueno, guztiz kontra zuek aurkeztutako mozioarekin. Bai, Eguna. Nos vamos a abstener. Nuestro grupo reconoce y respeta el derecho a la crítica política y social, así como la legítima protesta ciudadana, dentro de los límites del respeto y la convivencia democrática. Al mismo tiempo, reprobamos cualquier acción que supere estos límites, que atente con la seguridad, las instituciones o la convivencia. Creemos que estos derechos deben de ser abordados con responsabilidad y evitando su instrumentalización política. Respecto a la moción presentada, valoramos los principios generales que defiende, como la transparencia, el control democrático y revisión de modelos institucionales, que son cuestiones relevantes para cualquier democracia. Sin embargo, consideramos que algunas de las afirmaciones o la forma en que se plantean los hechos pueden interpretarse de manera parcial y no refleja toda la complejidad de la situación. Por ese motivo, nos vamos a abstener. Bai, orduan bozkatuko dugu. Mozioaren aldeko bozkak. Abstentzioak. Aurkako bozkak. Bale. Pasatzen gara 9. puntura, alkatetza dekretuak. Patxo? No, no tengo nada. Bai, guk baditugu dekretu batzuk aprobatzea hasteko. Bostehun eta, bueno, dau cuota del contrato de arrendamiento, 2136 euros. Esan behar zuzen dekretu. Bai, ez, da dekretu bat errepikatzen dana hilero. Eta da, ba, kuota bat, ba, lokalen bat ordaintzen dugula, udalak ordaintzen duela, 2136 euro. Ze kontzeptuak ipintzen dau, cuota del contrato de arrendamiento. Orduan jakitzea gure duguna da, ba, zer lokaletaz ari garen. Mikel, zer da, fakturen dekretua? Bai. Fakturen dekretua. Bueno, ez da zetan erantzun behar, baina diot. Ba, Algo bueno, mesedez, dakigunien. dekretuen zenbakia identifikatu behar duzu. Momentu honetan, 552garrenean ikusi dut, baina gero 646garrenean bai agertzen da, fakturen dekretuan, eta orduan da, ba, Zein da kontzeptua, Mikel, ze apuntatu bai, cuota del contrato de arrendamiento. BBVA-ko kontu korronte batera egiten da, 2136 euroko ordainketa. 2000? 136 euro. Orduan gure ona jakin da, ba, ze lokaletaz ari garen. Ez que igual ez da lokala eta beste zerbait, claro, osea, Bueno, alokatu bai, daiteke beste zerbait. Daukagu furgoneta bat alokatuta, No. edo txemaren ¿2000 qué? 2136 euros. Concepto, cuota del contrato de arrendamiento. ¿Será el de la máquina de caso? No puede ser. Es sobre esa cifra, ¿eh? Ja, eta da BBVA-rekin. Es del BBVA, es del Daiteke, bai, ez que hori sinatzen dut nik gainera. Bale, bueno, hala ere, aztertuko dugu, eta Eta gero be bai dago beste dekreto bat, dekretoa 646garrena, kontzeptua catering, 472 euro. Eta gero kontzeptua bai, ipintzen, gazta taula, patata tortilla, chorizo limakoa, ardoa tinto, ardoa zuria eta mosto. 472 euroko, ba, faktura bat. Eta ardoa tinto, ardoa zuria ipintzen da. Bueno, esan da, ordaintza, ezin dela ordaindu hori, ba, ez dakit hori kolatu egin da, edo ez dakit hor zer pasatu da, baina, bueno, hori, ba, argi gelditzeko aztertuko dugu, Bai, hori esan, bai, hori. ordenantzak ez esan dauela, ikusi beharko dugu, a ber ordenantza kasu honetan bete dan, edo ez dan bete, eta horren arabera, pues, neurriak hartu. Eskerrik asko. Bai, hori besterik ez. Bai. Vale, bueno, orduan pasatzen gara orduan, galdera eskarien, puntura, hamargarren puntura, Patxo. Vale, sí. Aquí simplemente como ruego, en el pleno pasado, no se presentaron, lo que fue tema de decreto de alcaldía. Claro, en este pleno pues se habían acumulado 210 decretos, pero de los cuales hay el 502, el 552, el 540, el 620 y el 636, que Todo vienen en tema de facturas y como me gusta fiscalizar y me gusta analizarlos todos uno a uno, claro, a estos 210 añade 117 del 637, 82 del 620 y del 540 otros 120. Entonces, claro, eso conlleva un tiempo. Entonces, sí, lo que pediría es que ojalá en todos los plenos tengamos los decretos, no como sucedió en el último pleno. Entonces, simplemente como ruego para poder esto, porque esto lleva su tiempo para analizarlo. Entonces, simplemente es pedir eso como ruego. Bai, bueno, lógica, porque en el pleno de julio ya se explicó pues, que bueno, la persona referente en la subida de decretos pues, estaba de baja y bueno, ahí hubo dificultades, y eso unido a que justo ha sido agosto también y septiembre, pues ha hecho que se acumulen de una manera bastante masiva, con más actitud, y esperad que desde el viernes hasta el martes pues no hay igual de tiempo como para analizarlo. Aún así, es decir, todas las dudas que pueda haber, que se tenga, se puede transmitir en cualquier otro foro, cualquier batzorde, y para el futuro, pues sí, intentaremos a ver, bueno, analizar mecanismos para que no se acumulen tantos decretos en tan poco tiempo. Vale, y por último, ya que has tocado el tema, bueno, ya sabemos que se incorpora una nueva persona, por la persona que está de baja, que después de mucho tiempo y después de yo pedirlo y solicitarlo, y ahora me están dando la razón con la respuesta que me acaban de dar, que era porque la persona estaba baja, pero ya lo llevaba pidiendo hace unos meses. En comisión tras comisión, en comisión y tras comisión se daba la pertinente explicación y sí, entre todos tolerábamos ello, pero claro, es lo que siempre te digo, ahí el tema de gestión de las bajas, sí te pediría por favor que cuanto antes se mueva el tema mucho mejor, porque así como te lo reconocí en la comisión anterior de gobernación, que muy buen acierto a la hora de cambiar una persona que estaba dentro del ayuntamiento y que conoce el mecanismo más o menos del ayuntamiento, aunque la traslade a otro sitio, por lo menos ya conoce el ayuntamiento, a una persona nueva que no conoce y puede retroalimentar más el SAT. Entonces, así como te lo reconozco, pero, asimismo quiero que se gestione bien el tema de cuando es una baja, porque mira, estas son las consecuencias, lo acabas de decir tú, referente a ello. Entonces, sin más, es eso. Vale, en el tema de las bajas, en este caso justo en ese departamento, en ese momento en concreto hubo dos personas de baja, justo esta, la baja ha sido corta, pero aún así, en general, digo, que por desgracia, en el tema de las bajas en la administración pública, en general, bueno, según en qué puestos, además, está habiendo problemas porque muchos puestos de trabajo están, digamos, o colmatadas, o a pesar de tener y hacer la labor meticulosa de avisar a toda esa gente, muchas veces no hay nadie disponible, otra bolsa, hay que tener una bolsa, o sea, hay que seguir unas pautas que es primero municipios, luego entidades supramunicipales, tal, y eso todo al final lleva un tiempo que, pues bueno, si bien es cierto que la empresa privada esos plazos son mucho más cortos, en este caso en las administraciones públicas, pues tenemos que seguir unas pautas de igualdad de oportunidad, mérito y capacitación. Entonces, pues una cosa trae la otra y bueno, pues a veces tardamos más de lo que a todas las personas nos gustaría. Bai, Mikel. A ber, nik gogorazi behar dut 2024ko abenduko 17ko plenoa. Muxaratzeko lokalei buruz esan zuena, eta erderaz irakurriko dut, ze, bueno, erderaz daiketelako. El alcalde expone la situación de los locales de Muntxaratz que sufren goteras desde hace tiempo. Comenta que las goteras comenzaron en 2020 y que pese a que durante los 4 años que se lleva sufriendo el perjuicio ha habido actuaciones que buscaron solucionar el problema, entiende que ha llegado el momento de aceptar otro tipo de medidas. Comenta que se ha concertado una cita con la propiedad causante de los daños para establecer un plan de acción, con fechas y compromisos concretos, y que si el problema no se soluciona, el ayuntamiento acudirá a los tribunales. Diciembre del 24. Bueno, pues el local sigue igual. Eta, bueno, Monika honen berri badaki. Bueno, bakarrik gogorarazi nahi dut, ba, bueno, egoera hau ezin dela luzatu denbora. Ze, hemen jentia doia, Ba, euren ekintzak egitea, arrisku badau, norbait jausi ahal da, bueno, eta egoera uste dut ja, ba, irtenbidea topatu behar dala, bueno, ba, denbora labur batean. Bai, Sara, kasu honetan, konpartitzen dugu kezka, eta Monikak bereziki gogoarazi diozku, askotan, lokal horien egoera zein dan, ba, batez ere musika taldeek pairatzen dute, baina orokorrean ere bai, Abadiñoko udalak, ba, behar du hori, behar duen bezala egotea. Bide honetan, edo abendutik hona, jarraitu dugu lanean zentzun horretan, adibidez, hoditeria sistema erabat paraleloa, egin izan da tarte horretan, egin izan dira probak, adibidez, uraren paso generala itxi, ikusi aber oraindik ere ura irtentzen den, hor, Abadiñoko udal teknikariaren eta, jabegoaren, peritoren artean batzuetan egon dira, disfuntzioak eta, plazoak amaitzea zeudenean hango, langile batek igual ireki izan ditu grifoak eta berriro prozesu hau hasieratik hasi behar izan dira. Gaur gaurkoz ez daukate argi, perituek, ez udal teknikariek zein den jatorria. Baliteke, azkenengo bilera izan duguna, baliteke jatorria izatea, terrazan. Horrek ekartzen duena da, ja, terrazaren jabegoa ere partekatua denez, zergatik izango bazan ohiko lokala, ba, orduan, bertako jabeak izango zu, zaben erantzukizuna, ezta? Kasu honetan, tesitura horretan egongo bagina, edo horretan baldin bagaude, ja, Abadiñoko udalak dauka propietatea, orduan, ja berak ere bai, era zuzenago batean parte hartu behar du. Hala ere, oraindik ere, ez daukate guztiz determinatuta, zein den jatorria, eta orduan gure lana da hor gainean egotea, zure lana ere bai hori da, eta eskertzen da, ba, hori ateratzea gaur, eta jarraitu behar dugu lanean, baina esan nahi dut, egin dira gauzak, zoritxarrez, oraindik ez da lortu jakitea zein den jatorria, eta zer den egin behar dena erabat, konpontzeko. Eta ezin jaki aldatu epe baterako beste lokal batera. Hori konpontzen dan bitartean. Erabiltzaileei diozu? Ba, aztertu beharko zan egoera, aztertu beharko zan batetik zelako larritasun maila daukan egoerak lokala hori lokala uzteko moduan, eta baita ere ze alternatiba eskaini ahalko zan, bitarte horretan, aztertu ahal dira egoera. Bai, eskerrik asko. Bai, daukagu beste pare bat kontu, legegintzaldi planaren jarraipenaren inguruan. Aurreko plenoak urtearen ja gai honek, eta bueno, konturatu gara, hainbat proiektu hemen agertzen zienak, 2014ko legegintzaldi plan honetan, eta gero uztailean, hau atera zan, ba, hemen agertzen diren hainbat proiektu hemen ez direla agertu egiten. Adibidez, obra de saneamiento en Terulanda. Hemen agertzen da, hemen ez jotu ez egiten. La reorganización de Trainatxosti y Solaguren. Agertzen da hemen, aurrekoan, gero jarraipenean ez jotu ez. La prolongación de la acera de acceso al polígono de Levario o el estudio para la construcción de pistas de pádel y bádminton en Astorga. Ba, berdin, ba, hemen agertzen da, gero jarraipenean, ba, ez da esaten, ba, eginda dago, edo ez dago eginda, edo, ez ditu ez. Orduan, ba, aurrekoan be esan genuen, eta, bueno, oraingoan be, ba, bai, ez da, azkenean gardentasun falta, edo, ez dakit, edo, bai, propaganda ondo dago, ondo agertzen zaie, eta hemen dana, baina gero, barruko edukiaren, mamira joaten garenean, eta apur bat aztertzen, hasten zarenean, eta hori da gure lana, aztertzea, ba, azkenean, ba, oso inkompleto, oso inkompleto, eta inongo zehaztasun barik, eta 24 bat proiektu dauz. Falta diezenak jarraipenean, eta hemen agertzen direnak. Eta, claro, ba, hau guzuenatu egiten da, dirua kostatzen da, baina gure ustez, hau, ba, propaganda da, azkenean. Horrela bihurtzeko arriskua dago, gauzak zehatz ez daude. Eta guk eskatzen duguna da, ba, zehaztasun gehiago, ez da, planean. Bueno, ikusi beharko zan, a ber zein dan motiboa ez agertzeko, aztertuko eta komentatuko nahi baduzu. Bai. Mikel, nik uste dut gauzak esan behar direla bere osotasunien eta hau da legebiltzar agenda bat, 2024 eta 2027 urteetartien planteatzen diren proiektuak. Proiektu bakoitzak dauka izenburu bat, asmo bat, helburu bat, kasu batzutan, hauek izan dien zauzien aurrekontuak idatzi zituten da, eta egiten den estimazio bat, noiz egingo zan ejekuzioa, bai? Orduan, Perulanda ingurua, Perulandako Saneamentuetan eta hor ipinte deuz, atzerapen bat egon da, baina aipamena egin beharra biek jarraitu behar duzuz. Hau da, horren helburua ez da aurrera zuzentzea. Ja, eske, nik uste dut, igual ondo naz azaldu, baina ez duzu hori agertzen da, esan dut, hori esan dut, saneamentua Perulandako hemen agertzen da, baina hemen saneamentuko obraren aipamenik ez da egiten. Eta hori da salatzen duguna. Pistas de pádel en Astola, hemen aipatzen da, gero jarraipenean, zalantza izeteko jarraipena, ipini beharko zan, jo, ba atzeratu egiten dago, ez dau dirurik, edo bai holan dau, edo eginda dau, baina aipatu ez da egiten. Eta 24 kontu dugu. 24 punto hemen agertzen dizenak, edo hemen aipatu ez dizen egiten. Aipatu egin beharko zien. Zein dan egoera erreala jakiteko. Lau urteko plana dala, eta hori dala bi urtetan egindako, azalpena. Orduan normala da, egin bai Ez da daudela. normala. Ez da normala, ze puntu asko hemen agertzen dizenak, gero hemen agertzen die eta ipintzen da, ine egon ezkero ipintzen ba, ine dago. Bale, ondo, ine dago. Orduan, hainbat puntu agertzen die, baina 24 agertu ez egiten, ez dakit, azaldu nazen, edo Bai, bai, ez da? Bai, horrela agertzen die, legegintzaldi agendaren jarraipenean, egindako gauzak, beste batzuk ze egoeratan dauden, eta beste batzuk oraindik ez direla hasi. Gero beste proiektu batzuk, daude adibidez ipinita 25ean edo 26ean edo 27ean egingo direla, bueno, ba, 27ean egin behar den gauza bat normala da ez agertzea. Zergatik ez zan tokatzen hor egotea eginda. Ez da? Bueno, ipiniko dugu 25ean, eta 27ean egin behar zen, baina, bueno, ni ez dut ez, hori aipatu behar da. Bueno, zure iritzia da, Iritzia ez, bakoitzaren iritzia dauka. Ez da iritzi bat, da bi estatu Guk ulertzen dugu herritarrei azaltzeko zein dan, legegintzaldi agendaren, betetze maila. Argitaratu genuen aldizkari formatoko, soporte hori, ba, dala baliagarria azaltzeko gaur egun udala zertan ari den proiektu horietan. Zuk hori uste duzu, guk uste dugu, da egin duguna. Guk hona datuk ekarri dugu, bueno, zure iritzia hori da, eta horrekin nahiko baduzu eta ba, zuek ikusiko duzue. Eta azkenengo puntu bat, igerilekua itxita dago, irailaren 8tik, eta, claro, eskatzen duguna da erabiltzaileei, ba, dirua itzultzea ahalik eta arinen. Hori eskatzen duguna. Bueno, hori, aztertu beharko da, zergatik normalean urtean dagoen epe bat parada teknikoa izaten dela eta parada teknikoa dagoenean ez da dirurik itzultzen. Orduan esan nahi dut, aztertu beharko da, dagokion batzordean, eskari bat konkretua, eraman ahal da, eta baloratu. Baina zehaztu behar dira, zehaztu beharko hainbat termino. Orduan, bueno, ba, baloratu alde dago. Guk ulertzen dugu urteko kuota ordaintzen dagoena, asteko parada tekniko hori, ez dakit zertan kontatu behar, urteko kuotan, asteko parada hori, ba, kontenplatu egin da. Baina kasu honetan obra bat dau, dekorazioko aldarrak, aldatzen dabiz, eta, bueno, hilabeteko, geldialdi egongo da. Orduan, ba, bueno, urteko kuota, ordaindute dekonen, parte proportzionala ordainduta deko. Ez dakigu zenbat noiz zabalduko dien igerilekuak, edo urriaren 5ean, 8an, edo 18an. Baina, bueno, itxita dagoen, sasoiaren parte proportzionala urteko kuota ordaindute dekonak, orain arte ere, ordaindu egiten izan jako erabiltzaileari, eta hori da, bueno, besterik ez. A ber, argitzaten. Orain arte, urteko bonoa. Hartzen zuen pertsona batek, edo kuota horretan, barneratzen zen, edo asumitzen zen, geldialdi tekniko bat egongo zela, obra hau 2 astekoa. Esan nahi dut, orain arte horrela izan da, hemen dagoen berrikuntza da, geldialdi tekniko hori, egiten den momentu horretan, bueno, ba, aprobetxatzen dela hilabeteko iraupena daukan obra bat egiteko. Hau da, izatea normalean egiten den geldialdi tekniko hori baino 2 aste gehiago. Orduan, ezbaian egon ahal dala, zuen ekarpenean ulertzen dut izan ahal dala, 2 aste gehigarri horren geldialdiagatik, ba, ber dagokion, udalari, kuotak ordaintzea, da ez, ulertzen dut hori, dala eztabaidagai egon ahal dan gai bat, eta, bueno, hitz egingo dugu horretaz, eta erabakiko dugu zer egin ahal dan kasu horretan. Hori da. Vale. Besterik ez. Bueno, nik hala da guzti itxaron egin beharko dugu Kristinak no zabaldu, gero orduan kalkulo bat egin je, itzuli, baina oin itzuli ezkero, gero barriro kalkulo bat egin behar. Oso nik Kristina segituko dugu. Ba, eskatzen duguna da, ba, Kontutan nik, izatea. kontutan izatea, ze uste dut kontuez duzula eduki. Orduan ikusi doazen arkaizen eta erantzunen arabera, ba, bueno, ba, kontutan edukitzeko, hau, besterik ez. Hala eta guzti be, igual, herritarrak jakiteko dau kirol txartela eta kirol txartela bitartez erabili ahal duzuz beste herrialde batetako, igerilekuak. Berriz, Durango, Elorrio, orduan, igual herritarrek ez daki eta hor aukera ona da, bai, zabaltzeko, bai? Hori, txartel zona nik info badinean ja ipintzen. Vale. Vale. Ba, besterik ez dugu, eh? Vale, bueno, eskerrik asko hori eta Eskerrik asko. gero. Oso ondo.